Gure proiektu bat izan, futbola herrian sustatzea eta futbol sekzioei bultzada bat ematea, eta iruditzen egun pertenentzi sentimentu bat sustatzeko modu bat, aurrengan eragina itezala, eta iruditzen egun album de kromo bat aukera nazala umen ilusioa pizteko. Beste herri batzutan, holako ekintza bat izan dua lehenko urte, oen dela 2 urte entetu ginen, eta denboa pixat eman digu, baina, bueno, ja, eku txikitan kromokin jaio ginen, gaur egun gaztek ez dakit, beste erabateko jokuk eta erabiliko dituzte, baina, bueno, iruditzen egun, posible ezala ilusioa berbiztea proiektu horrekin. Eta ikusi dugu, bintzat lehenengo guna gaur, eta jendea ilusioz eta guraso asko kola egiten kromok esteko, eta ondo iko martxa, así que, kontentu. Jarri jau salmenta puntu batzuk, Tolosako goxoki den da askotan, bide goxo tabernan, kluben ere baita, nahiko erreza, eskuragarria daude. Ilusio egeu ez olako gauzak, umeak egola ikustea, eta ikustea behaiek gu txikitan geneukan ilusioa auketela ez. Orduan gure laguntza honea etortzen emate dugu, eta aldan inen bai Tolosakin eta bai umeekin alde honu egingo dugu. Nei 31 urtekin ilusioa egiten kromotan ateatzea normala da ez. 8, 9, 10, 11 urteko umei kromotan ikustea ilusioa egingo hiela, eta nik ustez politia dela ez, Tolosak hartu duen ideia hau, eta nik uste ondo jungo dela. Politia da ez, eta gu jokalari bizela eskertu ite ze umen aurpegi ikusita zure gogoa jartzeizu ez futbolean jarraitzeko, eta alden hobekien iten jolasten eta alden partio benak egiten. Pertsonalki Eibarko jokalari bezala, aurten lehenengo mailan lehenengo urtez, ez dakit nola ikusten duzu, oraingo ze balorazio edo egiten duzu? Balorazio ona. Urte hasieran esango baziguten hola jungo zela gauza, inorrek etzun onartu edo inorrek etzun sinistuko ez. Gure objektiboa hurren urte lehenengo mailan egotea da, eta hau da bidea. Etortze gano izia hemen pretemporadako partidu jokatzea, eta gaur honet etortzea tokatzen zaigu klub honetara, eta ikuste dugu zenbat ume dauden da, zenbat futboleako zenbat zaletasun dauden da, ia notatzea egun dena. Ondo, nik uste politia dela ez, gaur egun oain arte bintzat beti aurrenengo mailako jokalarik eta ikuste ditugu, eta oantxe egin duen ekimena, oso ekimen politia irutzi zait, nik uste oindik eta gehiago ilusionatuko dituela gazte guztik futbolean segitzea, eta hartako balin bada, ondo, egarki do. Gu guztat hortzega ez, pixkate umekin egotea eta ume motibatzeko beste era bat izan liteke gu etortzea, eta sentidutuan aportatzea balin gau pixka balin bare umiairi motivazio pixkat asko zobeto ez. Errealean zentratuz, ez dakit nola ikusten dezuen demoraldia, ez dakit zein helburu edo dituzuen aurrera begira. Hendik asko egatza, eta nik uste gauzak ondo egiteko aukera da gaula ez. Egia demoraldia ez gala oso ondo hasi, baina denboa gaude nik uste zehose politia egiteko eta esperantza horrekin da ilusio horrekin gaude.